Emakumeen autonomiaren, soziopolitiko arlotan partaidetzaren eta eraginaren gainean hausnarketa sakona egitea. Hau da, Emakunde kantolatutako berdintasun foroaren helburua. Foroa ekainaren batetik 21 arte burutuko da. Gizarteak aurrera pausu nabariak eman dituela azken hamarkadetan berdintasunaren alde, dudarik gabe, eta horretan danon gaude inplikatuta eta danon eraginez izan da. Baina hala eta guztiz ere oraindik datuak erakusten digute emakumeak ez dakatela presentzia orekatua erabakiak benetan hartzen diren guneetan. Ez bakarrik erabaki politikoak, baizik eta beste modu guztietako erabakiak, eskubideak, errekurtsoak, onurak kontrolatzeko eta erabakitzeko unean oraindik ere presentzia desorekatua ematen da. Foroak 76 ekintza ezberdinak izango ditu, hiru lurraldetan burutuko direnak. Argazki erakusketak, solasaldiak eta formaziozko tailerrak programazioa bilduz.